horrela nahi. Zeko askutanean. Prez gaude? Igande honetan gaur bizipozaren gaia. Doratote! Zeko askutanean. Baina izaldi Gure helburua da, Euskal Herri txiki batean, hizkuntza minorizatu bat dugularik, munduko globalizatu batean, non kanpotikan datozkigun balore ezberdinak, beste hizkuntzetan, beste kulturetan, oinarritu daudenak, Hello Kitty dala, eta Bob Esponja dala, eta Disney dala, eta bestelakoak. Nolabait horren aurrean beharra sentitu genuen guretik, gure hizkuntzatik, gure baloretatik, gure auzolanetik, gurea sortzeko, eskaintzeko beharra. Kontuan hartuta, kanpotik datorren gari ere, ona edo txarra izan da, ezin zaiola mugari jarri ez. Mugarik hoberena da, geuretik sortzea eta gure horrena egitea ez. Guztietakoak, familia bizitzeko eredu ezberdinak dituzten elkarteak, gaixotasun larrien inguruan sortutakoak, nazioarteak beste herrialdekiko elkartasuna ematen dutenak, txapurre zitzaiak ere dituztenak ere badaude barrientzat, eta era guztietako kultura aniztasuna ere bertan dago, balaiz bagara, izitu elkarteak, denetari daukagu, Eta hausnarketa batean murgildu gara azken denbora honetan, Hausnarketa zertan da, elkartasunaren konzeptuaren inguruan. Elkartasuna norabide bakarreko zerbait baino, iruditzen zaigu orokorrean denoi eragiten digun zerbait dela. Bizipoza auzolan da sortu duguna. Irri lagunak gizarte gintza, elkartzea. Zergatik, esaten duen bezala, iruditzen zaigulako elkartei eman baino, elkarteaz direla nolabait tren baten aurreneko motorra edo bagoia. Eta herri osoa murgilduko nuke auzolan batean. Erronka handia da guretzako Lazkaor etortzea, eta Lazkaora etorri gara zergatik, eta Goierrira. Hain zuzen ere, Lazkaor eta Goierri badirako herri eta eskualde bat oso ditua eta gaudenak herri gintzan auzolanean ematen eta jasotzen. Esan genuen aukera urte bete, hiru aldiz etortzeko honea, ni Neloni, personatik eta taldeko kidekin, Gaztea Zanbarakotik genuen saio bat kulturezean, gure esku dago ere plasmo erraldoia genuen plaza honetan, eta eskueta baserriak ginen bizitan, urtean hiru aldiz etorri ginen, eta konturatu ginen, herri honek duen aberastasunak, eta gero ere, bere plaza, bere kalean baten duten aukera. Orduan gure aldetikak, gure eskerron handiena, Lazkaoko herriari eta Goierriri, gu etorriko gara irri lagunetatik, bajagun horrena ematera gure ikuskizunak eta gure laguntzaile elkarte eta barrak hemen izango beha, dugun txukunen egiten, eta Lazkaok eskaintiko duen politenare bai. Laguntzaile izango gara, baina laguntzaile izateko ere motibo ezberdina ditugu, ezta? Alde batetik guk ere ikastetxe bakarra gara herri honetan eta herriko haur eta gazte guztiak gure ikaslea dira. Gure helburua da baita ere gure ikasleak euskal giro baten aztea, pertsona euskaldunak ezitzea munduari begira, eta baita ere gure helburua da gizabaloretan eta gure ikasleek ezitzea. Maizpide Euskaldiak aurten urte seinalatu du, 25. urte horrela dela, eta espero dugu hainbeste urtean gure Euskaldian euskaldundu diren Goierritar, Lazkaotar, nahi Euskal Herri osoko biztanle, jadanik familia euskaldunak osatuta izango dituztela, eta haientzako egun pasa bikaina dagoen antolatuta. Jende asko espero dugu eta izan bat izangoan, baina herri zoragarria zuek, plaza handia da ere bai, aparta lehenko guretzak zenbateko izango ian, baina eskatzen dugu, jendearen pazientzia, kolaborazioa, ulermena, eta deun artean inberdu azkenean hau bizipozaren jaia. Atortzen Lazkaora, igandean, bizipozaren jaia.